Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenengoan, Akzion kontra el Hambreko Karla eta Garbiñerekin hitz egingo dugu. Eta bigarrenean, Lesakako organoaren lagunen elkarteko Gabirekin. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1888ko martxoaren 15ean Henry Bessemer hil zen. Gainera, 1937an Howard Phillips Lovecraft idazlea hil zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1975ean Aristoteles Onassis ontzigile ospetsu greziarra hil zen. Jarrai dezagun lerroburuekin. Bidasoaldean otsailaren 20 eta 21 izandako suten harira, alkate eta hautetsiek prentsa agerraldia eskaini dute beran. Gobernu delegaritzak egitekoa zen manifestazioa mugatu ondoren komunikatu bat irakurri dute. 40 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, Etxarrian Anaz, Ermita-Gaina eta Atarrabian erregistratu dira 4 kasu. 121 ARPidearen inguruko udalerri eta herrietako 74 alkatek eta Oronozko parkeko 33 suhiltzailek asteartean arratsaldeko 6etan 5 minutuz itxiko dute belateko tunela eta gidarien segurtasuna bermatzeko premiazko neurriak eskatuko dituzte Nafarroko gobernuari. Martxoaren 17tik 21era 4 personatara mugatuko dira bilerak Nafarroan leku publiko itxietan eta bizikidetza unitate bakarrera arlo pribatuan. Nafarroko gobernuak Naitekek mugikortasunari ezarritako teknologiak testatzeko prozesua lagunduko du. Sarriburengo pasabide berria irekiko da oinezkoak Herripagaina eta Berrikuntzaren hiri artean segurua igarotzeko. Loizuko gizona 11.700 urte baino gehiagorekin Nafarroan aurkitutako gorpuzki zaharrena bihurtu da. Asteazkenean arratsaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan 35 huts Esti Kurielek eskainitako bakarrizketa. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur hasiko da punto de vista jaialdia. Aste osoa iraungo du eta dokumental desberdinak ikusteko aukera izanen da. Bihar gainera familia tailerra egongo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 5:30 hasita. 4 eta 10 urte bitarteko haurrei dago zuzendua eta aldez aurretik izena eman beharko da. Bihar ere neska ausartak ipuin kontaketa izanen da Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan hasita. Asteazkenean bestalde Filosofantz aurrentzako filosofia saioa egongo da Noaingo kulturetxean arratsaldeko 6:30etan eta 8 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Asteazkenean ere, baina arratsaldeko 7etan eta Antzerki Eskolan 35 huts antzeslana ikusteko aukera izanen da 4 euroko sarrerarekin. Ostegunean aldiz, 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko dute Uharteko kulturetxean arratsaldeko 6:30etan. Ondoren, solasaldia izanen da egileekin. Ostegunean ere, arratsaldeko 7etan, Euritan eta Paisaia bitartean dokumentalak ikusteko aukera izanen da Baluarten punto de vista jaialdiaren barne. Ostegunarekin jarraituz, Letrakide poesia emanaldia ere izanen da Tibikan liburutegian arratsaldeko 7:30etan Castillo Suarezekin. Sarrera librea izango da, baina lehenagotik izena eman beharko da. Ostiralean, Erdoil taldeak kontzertua eskainiko du Totem aretoan arratsaldeko 7:30etan. Larunbatean, Basoko sekretuak ipuin kontalari saioa izanen da, goizeko 12etan Sanduzelaiko Zibiboxean eta arratsaldeko 6etan Zabalguneko Zibiboxean. Eta igandean, Gaua ausentziaren itzala kontzertua eskainiko du Antxon Balberdek Iturramako Zibiboxean 3 euroko sarrerarekin. Bukatzeko, igandean ere, baina arratsaldeko 7:30etan, Losers antzerkia ikusteko aukera izanen da Atarrabiako kulturetxean. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak urtebetean koronavirusaren 705.000 proba diagnostiko gainditzen dituela da. Argazkiaren bidez, COVID-a ikasgai ikasia dela nabarmentzen du.
Horretaz gain, Torresek eta batzordeak 112 kaleratzeekin erea hitzartu dutela jakinarazten du, 74 Nafarroan. Gainera, pandemian onartutako legeen 75% oposiziorik gabe izan dela aipatzen du. Gai aldatuz, Fran Balda istripu zil eta arbizun konsternazioa zabaldu dela ere jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Bestalde, genero indarkeriaren gidoia aldatzeaz ere mintzatzen da, eta azkenik, Punto de Vistaren edizio berria hasi dela azpimarratzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, etxebizitzetako eraikin zaharren 45%ek ez dute pasatu ikuskapen teknikoa Nafarroan. Argazkian, azken urtean ere berri onak izan direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Torresen zuzendaritza eta batzordea ererako akordio batera iritsi direla jakinarazten du egunkari honek. Baita justiziak Madrilen hauteskundeak maiatzaren 4ean egitea bermatzen duela ere. Bukatzeko, Osasunak David Garziarekin harremanak sendotu nahi dituela ere azpimarratzen du azal honek. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak osasun krisiaren urtean nabarmentzen du, indiferentziari lekurik uzten ez diona. Argazkiaren bitartez, Durango peri bat tren proiektuaren aurka agertu dela jakinarazten du. Bestalde, Eibar Atletik eta Realarentzat garaipenik gabeko igandea izan dela aipatzen du, eta kirolekin amaitzeko, Txatman, Paris-Nizako txapelduna eta Jon Izagirre 3. izan direla nabarmentzen du. Euskal Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Torresen kaleratzeko purua 112 murrizteko akordioa lortu dutela da. Bestalde, Fran Balda ezker abertzaleko militantea zendu dela jakinarazten du. Eta azkenik, hezkuntzak Kastejongo ikastetxeari pai programatik ateratzeko baimena eman diola nabarmentzen du komunikabide honek. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasako gara. Gaur, ipar partean giro ilun samarra izango dugu eta noizean behin euri apur bat egin dezake, bereziki ipar ekialdean eta egunaren lehen partean. Arratsaldean berriz, hodei geruza saretu eta ostarteak zabalduko dira, baina eguna amaitu aurretik berriro ere lainotuko du. Elurkota 1200 metrotik 1400 metrora igoko da. Hegoaldean ateri eutxiko dio eta urdingune politak zabalduko dira. Haizea ipar mendebaldetik sartuko da eta Ebro bailaran ziertzoa arrosamar ibiliko da. Tenperaturak berdin jarraituko du. Bihar asteartean ildo beretik jarraituko du, goibeletik eta freskotik. Ipar partean hodeiak izango dira nagusi eta euri txikia egingo du, sarriago kantauri isurialdean. Elurkota 1400-1500 metro inguruan egongo da. Hegoaldean ostarteak gailenduko dira eta giro argiaz gozal izango dugu. Ipar ukituko haizea ibiliko da, Ebro bailaratik gertu ziertzoak traba apur bat egingo du. Tenperaturan ez dugu aldaketarik espero behar. Kaixo, bikote, Karla eta Garbine, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, zuek Akzion kontra el Hambreko kideak zarete, ezta? Eta ze proiektutan zabiltzate orain lanean? Bueno, gosearen aurkako ekintzan, beste proiektuen artean, ezta, hasi berri den Bibes Enplea Navarra Digital izeneko proiektuarekin hasi gara. Nafarroako Kutxa Fundazioa eta La Caixa Fundazioaren babesarekin, bai. Proiektu hau pertsonei enplegua aurkitzen laguntzeko pentsatuta dago, batez ere, lan merkatuan sartzeko zailtasunak dituzten parte hartzaile bakoitzaren gaitasun pertsonalak, bueno, eta profesionalak ere garatzen lagunduko den programa bat da, bai. Bueno, aurtengo arazo edo denok dakigun COVID-aren ondorioz, egun online egitea erabaki zen, eta horrela era honetan pentsatu genuen asko sobe aiatuko ginatekela biztalego osoari, Nafarroan bizi den biztalego osoari. Orduan, proiektu honen helburua zein da? Helburu orokorran ikuste, parte hartzaile hauei enplegu bilaketa on bat egiteko behar dituzten tresnak edo baliabide guztiak erraztea izango litzateke. Helburu hauek lortzeko, programa honetan bi eratako saioak egiten dituzte, diela banakakoak eta taldekoak, nik uste astean bitan egiten diela,
nago ziur, baina bai nik uste astean bitan egiten diela. Eta saio hauetan lantzen dena, pues, ez dakit, adibidez, automotibazioa, autoestima indartzea ere bai, parte hartzaileen enplegagarritasun maila handitzea, gaitasun digitalen garapena sustatzea eta halako gauzak lantzen dira. Eta aipatu duzun bezala, aurten egoera berezia denez, aurtengo proiektu honek nolabait berrikuntza gehiago ditu? Berrikuntza handiena hau izango litzateke, ezta? Izen osoa, esan duan bezala, Bibes Emplea Navarra Digital da aurten. Orduan, izenak dioen bezala dena digitalean egiten da. Online, aipatu dut, ezta, online izateak abaitera handi bat du, eta langabezian dagoen Nafarroan bizi den, eta, lan bulegoan izena emanda duen edonori aiatu gaitezke horrela, digitala izan da. Eta era berean ere, enplegu bilaketa eraginkor bat kudeatzen ikas dezaten gaur egun existitzen den bretxa digitala murriztuz. Orduan berez, nori dago zuzendua proiektu hau eta nola eman daiteke izena edo nola hartu daiteke parte? Bai, Nafarroan bizi den eta Nafarroago enplegu zerbitzuan izena emanda duen edonorentzat dago zuzenduta. Eta izena emateko erresa da, sartu bertzara bibesemplea.org webgunean eta hautatu Navarra Digital. Eta hori izena eman dezakezu. Orduan berez, balintza bakarra da langabezian egotea eta lansaren izena eman da. Hori da, ez da ezer berezirik behar, hortaz aparte ere, ikasteko interesa, motivazio pixkat, ez da, konpromesua, eta zuk esan duzuna. Aparte, ezagutza digitalak ez liateke garrantzitsuak edo beharrezkoak programa horretan ikasten dielako, bai, baina bai interesgarria izango litzatekela gailuren bat eta gainera konexioa, interneten konexioa izatea. Dena den, zailtasun handia duten pertson, edo hau lortzeko zailtasunak dituzten pertsonentzat ere, renti formatuan parte hartzeko laguntzak ere izango genituzke, beraz, hori, ez da beharrezkoa. Proiektu honen bidez, abilezia edo trebezia eskuratzen da? Garbiñek esan duenez, gaitasun profesionalak lantzen dira. Esate baterako, plangintza, komunikazioa, talde lana eta holakoak. Eta baita gaitasun pertsonalak ere. Adibidez, autokonfiantza, autoestimoa, emozioen kudeaketa eta holakoak. Eta nola bai, gaitasun digitalak lantzen dira programaren izenak esaten duen bezala. Eta noiz burutuko da proiektua eta zenbat pertsonentzat izango da? Proiektua gauzatzen ari da dagoeneko. 150 pertsona inguru arituko dira lanean 2 multzotan bananduta. Bata martxotik ekainera eta bestea uztailetik urrira. Beraz, edozein arrazoirengandik orain sartu ezin diren pertsonek beste aukera bat izango dute uztailetik aurrera. Eta nola dago antolatuta proiektu hau? Nola desberdintzen dira edo banatzen dira saioak? Bai, alde batetik, astean bitan taldeko saioak egingo dira, gaitasun profesionalak eta gaitasun digitalak sakontzeko. Eta beste aldetik, banakako saioak egingo dira, talde lanetan emandako edukiak sakontzeko, indartzeko, eta parte hartzaile bakoitzak dituen beharrei erantzuteko. Eta beste urtetan ere egin izan duzu ez programa hau, eta nolakoa izan da esperientzia, zein emaitza jaso dituzue beste ediziotan? Gosearen aurkako ekintzan, 2013 urtetik Bibes Emplea izeneko programa hauekin ari gara lanean eta esperientzia oso positiboa izaten ari da. 2008ko datuak oraindik ez ditugu, orain ateratzen ari garelako, baina adibidez 2019an erakundeak lortu zuen Nafarroan 10 parte hartzailetik 4 enplegua aurkitzea justu programa bukatu eta aurrengo 6 hilabetetan. Eta aurten lehenengo aldia izango da bertsio digitala egiten duguna, baina espero dugu arrakasta bera izatea. Eta lan munduan normalean zeintzuk dira aurkitzen ditugun oztopo nagusiak? Aldatuz doaz oztopo hauek ala beti dira berdinak? Egia esan ohiko oztopoekin egiten dugu topo. Adibidez batzutan pertsonen prestakuntzarik eza, edo honekin lotuta helburu pertsonalak ez ezagutzea,
enpresak eskatzen dituzten kompetentzien berri ez esatea, genero desberdintasunak eta lan kontziliazioa, zer gehiago, adinaren eta esperientziaren arteko harremana, non lehen gazteek eta 55 urtetik gorakoek zailtasun handiagoa duten lan aurkitzeko. Eta, bueno, aurten denok dakigunez, zailtasun horiei, zailtasun bat gehitu zaie pandemia egoera. Eta zailtasun hauek gainditu daitezke, edo nola gainditu daitezke oztopo hauek? Bai, nola konpondu daiteke, bueno, lan handia dago egiteko. Gure arloan, gosearen aurkako ekintzan ditugun programa hauekin, oztopo horiei aurre saiatzen gara eta justu enplegua aurkitzeko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko. Orduan norbaitek, egoera honetan egongo balitzez, nola hartu dezake parte ja, hurrengo edizioan esan nahi dute, ekainean, noiz aipatu duzu irailean? Uztailean, orain ja hasi gara eta martxotik ekainera arituko gara lanean eta uztailean beste tanda hasiko da. Orduan beste aukera bat izango dute. Primeran, ez dakit bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun aipatzeko edo zerbait azpimarratzea gustatuko litzaizueken? Ez, jendea animatzea eta zalantzarik izan ez gero deitu eta informazioa eskatu eta bestek ez. Hori da. Mila esker, bikote proiektu programa honen berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, bai. Hurrengora arte. Gero arte. Gero arte. Udalerrietako albistetara pasako gara. Antxoainen, udaletik bide orri bat egin nahi dute. Kamira Gizarte Ekimeneko kooperatibarekin batera Antxoaingo merkataritza, zerbitzuak zein ostalaritza indartzeko eta digitalizatzeko bidean orientatzeko. Informazioa udalaren webgunean kontsulta daiteke. Eta horretaz gain, martxoaren 19an ostirala EO antzerkia izanen da arratsaldeko 7:00 eta 7 euroko sarreraren truk. Gizaki gisa dugun existentziari, bakardadeari eta planetaren egoerari buruzko bidaia gogoetatxua eskaintzen du antzerki honek. Halaber, komunikazioaren aroan, sare sozialen erabilerari buruzko pentsamendu kritikoa sortzera gonbidatzen ditu ikusleak. Eta hurrengo egunean, larunbat honetan, Urbasa musika ikuskizuna izanen da 7:00 antzokian eta 7 euroko sarrerarekin baita ere. Kaixo, Javi, zer moduz? Kaixo, Maite, ongi. Konta iguzu pixkatzu Lesakako organoaren lagunen elkarteko kidea zara, eta zer da elkartea, noiz sortu zen, zer egiten duzue? Bai, begira, orain, 2 urte pasatxik, hasi ginela. Bekusten genuen azken batin, organoa horragola, baina noizean ben zerbait egiten zela, baina, uste genuen bazela alde batea zahar berritz kontu bat, zen organo bedez 1883ko instrumentu bat da. Aditu erraten duten instrumentu bai zinteresgarria eta zea. Eta gehien bat ibiltzen zen, erizki zunetarako, eta gero, abez bat zakin tolan noiz benka, baina, gutxi. Eta, azkenin hotzen liatu ginen, eta, bat ere, 3 helburu nagusi gindola, ez? Bat izango zen, zahar berrizia, aipatu duten bezala, gero baita ere, bizila ematea, nola ere herriko bizi kulturalean, ez? Edo dagoen
giro kulturalean baita elementu bat gehiago izatea, eta gero baita ezagutzea ematea, ez? Organoak bai materialki, baina inmaterialki baita badu historio bat, hor badaude, organo horretan agian lesakako kompositore pare bat, Miguel Beobide eta gero Pascual Aldabe, baita hortzen ikasi zuten, izan zen eben musika eskola, gero Luis Taberna, baita organo jole bat, horiek bilik izan ziren, bai Luis Taberna eta Miguel Beobide Iruñako konservatorioko ideak. Badula historio bat, ez? Eta ez izaguna, ez, hain segurazki. Eta horren pixka bat, horren ingurun, ez? Baita azkenin pixkat ikustea baita Eliza, elizkizun eta daukan, ez, alde erreligio aldetik gantazea, baina baita nahi duguna da espazio kultural bat baita izatea, nola baita hori. Zabaltzea pixkat, ez? Zabaltu pixkat. Hori zen, eta ikusi da baita akustika, instrumentu erran dugun bezala, instrumentu interesantia da, gero akustika ona dauka, Eliza berez, espazio berezia da, eta hor gabiltza hori pixkat, eta, hor zen. Eta azken bi urte hauetan, zer egin duzue, zuen lana bultzatzeko? Antolatu ditugu, etorri zen, justun antolatu ginerik antola, Nafarroa gobernu antolatzen du organo zikloa, urtero. Orduan, lesaka aukeratu zuten, eta hor egondu ginen laguntzaile bezala, laguntzen, oso kontzertu politatea zen. Gero baita antolatu ditugu bertze kontzertu mota batzuk, agian joan urtin urrian, eta baita zabaldu nahi dugu, txistua organoa, gero eta gehi ikusten die formato desberdinakin, ez? Instrumento, ez ahotsak, normalki entzun dugu organoa eta ahotsa, ez? Beti koroak edo bakarrari, baina gero eta gehiago, ematen die konzertuak bertze instrumentu batzukin. Orduan agian joan den urrin, eman genuen txistukin, gaizka Sarasola, lesakako txistularia, musika eskolako idakaslea eta zuzendaria da. Eta gero baita parte hartu batzen baita bertze lesakar bat, gaur egun Extremaduran dagona goi mailako ikasketak egiten trompetan, eta orduan zen, organoa, txistua, trompeta, azken trompetista gizajoa, Mikel, COVID-en asunto honekin, autobusak enduzizkioten, eta ezin izan zuen Extremadura, holako, ematen nahi eta txikiak. Baina, konzertu horiek antolatu ditugu, eta gero, aurtengo baditugu gutxienez, 3 emanaldi udalakin zehaztuk, bat atzo eman zen, gero badugu bertze bat, hori formatu izango da segurazki trompetakin, organo eta trompeta, eta gero daukagu udazkeneko Donostiko EASO abez batzakin baita hori lotuk. Eta bedi bertze gauzpade bat hor musika eskolakin, toale igual zerbait. Hortza, hor gabiltza. Eta jendea animatzen da kontzertu hauetara? Zer nolako arrera izaten? Begitu, ez dakizu, gauza hauetan, baina emango ezkizu bi referente, azkeneko biak, ez? Joan den urteko urrian, izan zela hori txistua eta zea, aipatu dutena, organoa eta txistua zenen, 120 lagun urbildu ziren, pozik, 120 lagun, lagun bat izan zen, eta atzo, igandia zenez, lehen aldia zen antolatzen genduna, igande arrasalde batin, gauza zen musikalarik bi gazteak dira, eta musikene da Euskadiko goi mailako bazit jozten deben ikasketak, bukatzen nahi die, bertze manaldi batzu bete ematen nahi die, eta agendan kontuk, azkenin edaman gintuen igande arrasaldea. Eta erran genduen, ea zer gertatzen den. Eta 100 lagun baita urbildu ziren, pozik. Bai, egia batxeko, bai zen, ez dakizu. Zenbat emanaldi gauzak antolatzen dituzut, igual 20 lagunekin denari pasatu zaigu, ez?
Baina horrek, laguntzen digu, pixka bat baita antzina egitea, eta ematen du, badagoela interesa, eta jendia txeloa, atzoko kontzertua ez dut aipatu, zen organoa eta txeloa, ez? Eta txelo, jendea onditzen zako, txeloa ez zuten zuzen inoiz entzun. Eta txeloa, joko handi ematen du, eta jendiri, gustatu zaion, pixka bat hori, formatu hori, eta ongi. Ikatzeko moduan, orduan. Bai, gauzak oso isen, erran bazara laguntzen dizu baita antzina egitea eta zer formatu batzu bilatzea, eta hori, azkenin aberastu, ez? Eta jendiri, estilo ezberdinak baita aukera eman, eta hola. Eta nola erabakitzen dituzue formatuak esan nahi dut? Nola erabakitzen duzue organoa ze beste instrumenturekin egon daitekeen ongi edo pegatu dezaken? Bai, pixkat ikusten dugu baita organa, ez gara deus asmatzen ari, begirazten dugu pixkat zertan dabiltzan ingurun eta hola, gero, baditugu baita harremanak, agian oihartzunen, badago baita gure gizako elkarte bat, aieia urte batzuk daramazkate, gero baita lan harreman estua ditugu, badago Nafarro mailan ANAO, da Nafarroko organoen lagunen elkartea, haiekin lan zuzenean gaude, eta handikan baita azten ditugu bizkat, ez? Ze esperientzia izan dituzten, eta laguntza beti, lagunak izan beharre dakizu azter guztietan, eta hortikan bizkat. Gero, baita gauzan instrumentu hauek, honek azkenin organoak 1950ean izan zu nolako eman zitzaio narroaldi bat nahiko sakona. Baina, fijazte, pasadie 70 urte gehiago. Orduan, pasaren urtean afinazio bat egin genuen, markatu 2 urte, ziklo etorri zanean, afinazio lan bat, baina ez dago afinatua. Orduan, bi instrumento elkartzen badin badituzu, ez? Hor, biharra nolabait odeka bat. Afinatu ez dagoenez, beste instrumentista, kasu honetan, atzo badaki sekulako esfortzu intzula, txelistak, zen, berak, igual moldatu behar izan zen, baina moldatu behar zen. Berak ikusten zuen, partituna ikusten zuen, musika, berak ez zuen hori jo behar. Argi-garria da, ni benetan miresten daude. Gaztea diabilek, 22 urte, baina izugarri lan egin zuten, eta egokitu zen, gehien bat egokitu zen txeloa. Eta baita ikusi behar duzu organoa dagoen bezala, ez nituzu edozin instrumento elkartu. Baina, hor zabiltzate, pizkanaka, ez? Probatzen eta... Gero baita leheno zertan gabiltzan, ez dizut aipatu, pasaren urtean aurkeztu ginen Megna. Megna da, mezenazko, Nafarroko gobernuko diez, nola baita dirua, organo zaz berritzeko, momentu honetan, ez da horre konturik, Nafarroko gobernuk ez dauka, pixkat, hori da egoea, hori da, dagoena. Orduan, pentsatzen hori gustatuko izateko hori aldatzea, naiz eta azken batin bat badakigu organok elizan daude eta elizanak dira, baina azken batin baita ondare potenteak dira, ez? Orduan, nola baita hori uste dugu bideratu beharko dela, baita diru publikoa hor erabiltzeko, ez? Bitartean, guazi daia kanpaina bat egiten, eta joan du urtean, eunta lezakan, eunta idu doaitza izan genituen, eta, 13.000 eta gehiago euro lortu genituen. Orduan, aurten baita... Aurten eman digute baita berriro, eman digute Megna zigilua, eta, jendia eunta bi, zeratu behar gara, enpresatan baita joan urte, COVID-en historio honekin baita egia dateko, baina, gure asmoa da baita enpresa mundu dutan baita urbiltzea, eta dirua, gure aldetik benpin, azila diru bat, etxetxu bat egiten. Eta zenbat balio dezake organo batek, organo bat zaberritzeak esan nahi dut?
Hombre, daukagu, bitu hain eskatu behar dugu, aurrekontu bat, badaukagu bat, referente bat izan daiteke, ez? Badugu, izan zen saiakera bat, baina angel ditu zen, 2000 eta... Nahiz hori zen ziur, zen 2007, bueno, bai, orain urte batzuk, ez? Eta erratzen dut, agian uda, orduko egoeran, instrumentu zien gutxi goda, 120.000 euro. Bai, ekonomikoki, instrumentu altxor batzuk die. Da, izu herria da, zazuk irekitzen duzu, han dauden ateak, ez? Eta barrenin dagoena, eske mundua da. Milaka pieza die, izugarria da. Eta ondade, pues hori da, ondade oso interesantea da, soinu oso polita dauka, organo, etortzen dilikan organo joleak eta raitunte jo, azte instrumento polita. Baina, eman bat zaio odixen. Inbestitu behar da, ez? Bai, arroaldi bat eta azken bati da, bueno, gu bazaloko jendea pixkat ingudun egotea, bizi emateko. Baina gero, ekonomikoki, badixen, esfortzo bat egin beharra, eta udalakin baita ere, pasaren ortzegun izan genuen ezarako udalakin bilera bat, eta gelditu geha, pixka bat berrio lan bat egiteko, ez? Baita eudek ez daukaten informazio gehiagi, badakite, izan ditugu kontatu txiki batzu, baina bai, gelditu geha Bandora batik gude proiektu hau eben aldetik baita de lantzeko historio hau, eta polik-poliki, udalakin, Nafarroko gobernukin, eta erakunde publikokin baita de. Oso isen, portan gabiltza. Gabiltzate, martxan, donazio ez da laguntzak jasotzen dituzuen. Bai, hori lagungarri, azken batean didu kontuk, bakizu. Bai, ez dira errexak, baina beharrezkoak dira. Ez dira erraxia, beharrezkoa dira, eta gude aldetik, gude eskutan dagona, isen, egiteko prez, eta ilusiokin, eta ea noaino iristen garen. Eta bitartean, isen, errandugun bazala, organoa bizile eman, ez? Badaukagu momentu lezaka noain organista, dagona, zea dugu, Agustin Arriola, hau jubilatu zen, berez akordeoi jolea ezan da, baina denbora zuenez, musika eskolan dabiloain helduen tailerrean piano ikasten, eta hortzen dago. Interesgarria zen, baita de, horko instrumentuk erabiltzen ez badie, ondatu egiten die. Eta bizirik dago. Eta erresa da, organoa jotzen ikastea? Edo nork egin dezake hori? Ui! Nola ikasten da, ez? Ez da instrumentu komun bat? Ez, bai, azken bati, normalki, ondizek animatzen die piano ikasketa egin dituztenak, salto ematen dute, eta badaude musika eskol batzuk, polipoliki, piano egin dutenak, edo egiten adinak, antolatzen die tailer batzuk eta hola, gu hortan gabiltza baita, musika eskolakin ja solastu geha eta nahi dugu pixkat animatzen den. Eta, normalki lezako musika eskolan ez dago organo irakasle bat. Baina jendia animatzen, ikusi ditugu organa, egiten dena da, jendia animatzen badin bada, etortzen da egun batzuetan irakasle bat, horrekin jazten die, eta gero normalki izaten daia konservatorioetan. Konservatorioetan hemen daukagu Iruñan, edo batzela hemen, Donostin, Irunen ez dut uste, dagoelikan. Bai, eta, hortikan. Hori ja, karrera profesionala egiteko, baina erran dizuet, agian Agustin Arriola, momentu honetan hemen lezakan organo jolea, berak ikasketak, akordeoi. Gero badugu baita eta elkartean dago, Idatxe Etxarte, hau berez honekin dauka konservatorioan akordeoi profesionalen ikasketak, eta orain organo ikasten ari da. Ordu badago etorkizunean lesakan.
Bai, eta, bueno, gure asmoa da pixka baita ere, gazteak, belaunaldi berriak, guia iesu diakogu, eta poliki, animatzen dugun. Bueno, agian antolatzen dituzuen kontzertuak ikusiz ez, erakargarriagoa izan daiteke. Bai, joko handia ematen du, instrumento bat da azken batean, eta pixka bat hortaz. Agian gehiago lotu dugu, elizkizunen kontutan elizari. Baina erran bazala, gude bilatzen duguna baita hori zabaltzea, ideki pixka bat hori espazio, erran dugun espazio kultural bat, zergatik ez? Batzutan, elizkizunak egiten die, eta bertze batzutan, beso izan, ez? Soinu politak eta ederrak. Eta zo erran bezala, jendia, ateri zen, hoixen, uste polita, txeloa, ze... No, pozik. Behintzat ez duk disfrutatzen duzula. Agian denok lertuko bagenu horrela? Bai, beti musikan bueltek ebili naiz, eta txiki-txikitatik hor baita Elizondon bere garaien Juanito Erasokin baita kantari ibili nintzen gaztetxo nintzelik, baita bai, hotza. Eta abez bat munduan, guztua, bai. Ezakit, bukatzeko hori, ze ideia azpimarratu nahiko zenuken edo mezuren bat bidali nahiko zenuken? Nik instituzio aipatu duten bezala, udaletxeari, Nafarroko gobernuari, nolapatxe ondare, baina, 2007an izendatu zen baita interes kulturaleko ondarea, izendatu dago instrumentua. Orduan, hori erakunde publiko hori laguntza, ikusi ezatela baita herriaren zat, aukera polita dela, horrek ematen dituen baseak. Eta gero, jendeari segitzeko, orain arte bezala eskertzen dela baita hurbiltzea eta disfrutatzea. Eta gero, aportazio ekonomikoki baita aldutena egitea, esku bat botatzea, hoxe. Mila esker, Gabi, kontatzeagatik, pixkat honen inguruan. Eskerrik asko zuedi, aukera hau ematengatik. Nahi duztunen arte ba? Aitzongi, nahi duztunean. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.